Bueno, Lore, diska berria. Esan duen bezala, lehenko urte bukaeran ateatakoa da, ez da? Neguotan bertan. Noiz kaleratu zan zehazki? Azaroren 22an. Azaroren 22an, ona, bale. Eta, denbora asko, lan asko atzetikan? Bueno, izan da berezia, idatzi dugulako diska aurreko disakin biran geunden bitartean, ez? Orduan, bai izan dela, dinamika bat, asteburutan, kontzertutan ibili, eta gero astetartez, ensaiotan, abestiak idazten, abestiak ekoizten, eta, bueno, pixkat hau izan da dinamika, lehen aldiz horrela. Vale. Osea, ezin gelditu, ez da? Hori da. Oparu izan dik, ez da? Alde batetik kontzertuk ematen, da bestetik komposatzen eta dana. Zein da zure eginkizuna? Zuzit dituzu, letrak eta egin, komposatu ere bai, nola kudeatzen dezu talde giruan hau guztia? Normalki, abestiaren oinarria edo lehenengo melodia, ze beti hasten naiz lehenen melodiatik, letratik beharren. Lehenengo melodia, sortze dut nik etxean, gitarra soilez edo pianoan. Eta lehenengo melodia dudanean, hau elkartzen gara taldekide denak, aurkezten diet. Eta, horrazten gara, melodia horren gaina, lehenengo ideiak, lehenengo pixkat arregloa sortzen, ez? Eta behin hori indugula, berriro etxera eraman, eta azten naiz hau grabatzen, pixkat maketatxo txiki bat iten. Eta behin maketa hau indudala, normalean elkartzen naiz Garazi Esnaolakin, dela taldeko teklista, eta azten gara lehenengo ekoizpena iten. Orduan, pixkat hor ja, elkarrekin sortu dugun horri, azten diogu forma ematen, eta jazten da lehenengo benetazko abesti kutsua hartzen. Horri berriro musikari denekin elkartu, ja jotzen dugu, benetan gero zuzenean joko dugun bezala. Asko aldatzea horra hasiera batetik zugera matezunetik anetxea ibiltzea eta gero. Asko aldatzen da, gaina ez gara konformatzen inoiz lehenengo ideiak eta ibiltzen gara basukaldean bezala, ez gauzak probatu, kendu jarri. Probatu zagai bat honea, bestia horea, eta azkenian hori. Bolo bildu arte errezeta, ez da? Hori da. Eta gero ja bestia bukatzen da, zestoara juten garenean, estudiora, hor Einaut Gaztainakin ere azkeneko ekoizpena egiten dugu, eta ja bukatu arte. Kostatzen dela batzutan abestia bukatzea, baina bukatu arte. Hor askotan ebe indadakazu gu errezeta bezala, ja indadakazu, eta gero, amikatxiz lamata, beste bueltaten bate zaio, eta gero ez dakit nahi iriste gero, ez da? Gitarra hau probatzen badugu, edo ahotsa hau probatzen badugu, beti burruka hortan. Eta hori aldatzen bazu, bestiare bai aldatu inbierda, eta gero ez dakit ze, eta katxiz lamar, onda. Bueno, bintzatetzatzea, aspertzen da, hoi garrantzitsua. Bueno, eta zeto batuko deu letra hauetan esan deuna iluntasuna, tristura, aldiberian argitasuna. Pixkat diskari, saiatu naiz momentu argita ilun horiek plazaratzen edo pixkat esperantzatik, ez? Azpimarratzen ere batzutan ze garrantzitsua den zu alderdi ilun horietan topatzea, gero ere baloratzeko askoz gehiago hortik atera zarenean, ez? Nik uste dut beti nahi dugu egon denok ondo, beti nahi dugu egon kontekstu eroso batean, baina hori ez da realitatea gaina. Hori ez da realitatea, eta batzutan hori baloratzeko ere behar dela pixkat beste alderdi hori, ez? Eta beste alderdi hori ondo gestionatu beharra dela. Orduan pixkat zaintzati botatako, esperantzati botatako diska izan da alderdi ilun horietan, loren, baina gero ere bai, baditu argitasun momentuak, ez? Ere bai, batzutan pasatzen zaigulako gaizki gauden alderdi horiek bihurtzen ditugu oso ilunak, eta ondo gaudenak nahi gabe pasatzen dira, ez? Orduan pixkat, bada disko intensoa, baina pixkat ere kontzientzia hori lortzeko. Hola izatea, ez da? Kontuatu gabe pasatzen bagea, da argi dijuela, historia, normalian, ez da? Hala izatea. Baina ikasi behar da momentu jego osatzen, ez da? Eta txarroiek dianak bai lasaiago pasatzen ere bai, ez da? Hori da. Baitu, guen dela gutxi bat egin zuen nion, da oso gauza erra irutu izteiten zaten. Arazo horrek balin basekak konponbidea? Ez da arazoa. Ez hai preocupatu, lasaio nahi. Eta ez basekak, oindik eta gutxio. Hori da. Orduan, lasai. Gero gauza bakoitzak denboan bere lekuan jartzeu, eta askotan gehiegi aztega bueltak ematen, da historia iritsi baino lehenuo, eta hain behar deuna da lasaio bizita, eta guztua bizi. Eta, bueno, eta zergatik, Lore? Bueno, pixka bilatu nahi nun elementu bat, denontzat ezaguna eta hurbilekoa izango zena, eta islatuko zuna pixkat hori, ez? Alderdi ilun horiek eta alderdi argitxu horiek, ez? Lehen aipatzen genuen, Lorek baudela gaitasuna batzutan, espero ez duzun lekutan ere loratzeko, eta liberean Lorea izan daitekelako oso ahula, oso euskarra, baina batzutan lekuz aldatu edo pixkat inguru aldatu edo ematen badiozu behar duen hori, Lorea bera ere berpizten delako, ez? Berpizten da indarrez, berpizten da koloretsu, eta nik uste dut, Lorea baderla gu geu gure burua islatu ikusi genezaken elementu bat, eta horrexigatik Lore.
hori ere bai, bueltazko mantzizkian, ikunitzen lore jarriko giola, edo taldekideak eta asko mareatu ziren izenakin, aurrenengoan lortu zen duten. Ke ba, hori inoiz ez daula. Bota honea. Gehiago txikituko dut, o ondo da. Hori geho organikoa bota bera, eta hau niretzako. Eta esango ja, limoian zuko bateatzeko guen. Vale, hemen zekau limoia, eta gero alinitu egiteko, erriti moztu, eta bi aldia izuko batea, vale? Hau nik enduko ja, nemendikan. Vale, orduan zeta, izenburuana azkeneko gauza beti. Eta bai abestienak eta baita diskanak ere bai. Ez da errez izaten, Ez da inoiz, da ia seme bat edola bat izena jartzea bezala. Guantxe esan dake, nire guain dala ez asko aita izan nauk, azaruan bai, 25an, bai, eta katxiz la marreara treskantza izena jartzeko. Ba, berdin, diskakin berdin, Bikotia zeatenian, bueno, A o B, baina nila semea labak eta pixka tasita. 10 urte, eta bestia 7. Claro. Ta haiek, nik patxi jarriko, nola patxi hori aitonan izena da, gero ez dakize, venga, antxon jarriko jo, antxon ez, mesedez. Azkenian Mikel gehatuek. Ondo. Bueno, ala gehatuek, eta zer denakin azkenian geho, horrei hartze jok maitasuna eta horrekin gelditzen, ez da? Ondo. Vale, zuko ze botako dut. Ez, hori modeuna da, lehen da bizi betu, hau ja irekiten dakau. Eta kuskusa hola seitea, irekiten ura, kuskusa bertara bota, eta hori bere esetasunakin, dena inda gelditu bageo, pustu ingoa, eta gero ura soberan malin baga, iragatziko deu, eta ingo deuna da, bertan tipula bota, tomatia garbi txikituta, eta horrekin ingo zu alinito bat, limoia, olilua, gatza, baitare belarrak, benta belarra eta perexila txikituta, eta gero dana dakaunien elkartuta, gero naztuko du. Vale? Orduan, horrein zuku atea, eta zukua honea bota adibidez. Jo hemen ningo dugu alinitua, eta gero botako jau dana. Vale? Ondo. Orduan, bueno, lorekin gehatu zinaten, eta guztu, ez da? Badakat nik, nire zera nahian seme bat. Alaba barkatu, lore izena du nire. Bai? Bai. Hori gertatzen zitza egunez, azokan, haizu nola etortzen zaizun jendea, bai aldiozun sinatu diskara, eta klaro, lore asko edo lorea asko etorri zian, eta kurioso da, ez? Claro, justo lore izena zu, eta aldi diska berri bat atea du lore, eta hori eda, primerretxea, no? Ona. Bueno, eta Jokin, hau guztia burutzeko, bueno, hor talde lana ikaragrila eukiezue, baina gero kolaborazio eharrak eukituzu, ez da? Hori bada, ez da? Gozada bat, ez? Imaginatu, ezakitzen bat denbora pasata gero diska bat prestatzen, iristia estudioan bestia iardi bukatuta ikusi, eta imaginatzea, ez? Igual, abesti honetan neomakoek ze ondo ingo zuten, ez? Eta berdina izarokin, ez? Adiez izaro ezagutzen un aspalditik, eta bidali nion proposamena, eta baiezkoa segidan eban zian, eta niretzat izan zen gozada bat ikustea nola zura besti bat ere, baizarok berea egiten duen, eta bueno, gori ikustea emaitza, ez? Eta neomakekin berdin, garbinakan abestian behar nula jende asko, abesten jende asko oiuka, eta beraik perfektuak zian hortako, eta animatu zian, pasagen super ongi estudioan, baita bideoklipa grabatzen ere bai, eta egia zan loren horrelako bi kolaborazio puska ukitzen, eta da, kusten oparia. Nola lotzen dia kolaborazio? Ez lagunak zian ja, eta errezago lortu zu, baina hasiera baten, egia, danok nahiko dute izarokin kolaboratuta, neonakin kolaboratuta, hori azkenian ez dik erreza izan behar, ez da? Ez da erreza, nik uste dut, izarokin koinzidituzun justu bere 0 de enero diskarako eskatu zidala koro batzuk grabatzea ezakitzen bat denbora daramadan hemen abestian. Eta zantzen nion, bale, baina nik horreko jari. Eta gustora ju nintzen, ze gaina beak eskatu zidan, sartzea hau txasko, eta hori da, niri gehien gustatzen zaidan aitea. Eta berak kontatu zian, nola berak erabilizun abesti hori pixkat bere min batzuk sendatzeko, eta ikusi nun eskertuta, ez? Eta urte bat beranduago nik idatzi dut nola hartu arnasa, eta nik pixkat erabilun abesti hori nire minak sendatzeko, eta iruditu zitzaidan, zela modu polita, zirkulo hori isteko, ez? Eta nik uste dut ere, izar hori ere bai irudituko zitzaiola hola, eta baiezko eman zian. Eta neomakokin antzeko, banokan abestia ja nahiko maketatuta, eta biralinien, eta nik uste dut ikusi zutela bere burua oso eroso abesti barruan, eta horrela sortzen dela. Nik uste dut azkenean kolaborazio baten gauzarik magikoena dela erreala izatea, ez? Ez bidaltzeagatik, baizik eta benetan ikustea hori abestian. Hori ikusiek egarki, hau honekin ziak, behaekin lotuta ziak, eta behire bai, sentitu dituk identifikatuta abesti horrekin, da horrek azkenean erresago inaraztik baiezko ematia behire bai, ez da? Bai. Ze ona.